Umeak gara, bera bainak da, bera naroa da, eta ni neu unai naiz, eta klima izeneko aurkezpen bat aurkeztuko dizuet. Zer da klima? Leku jakin batean, atmosfera egoera da klima, bada temperatura, prezipitazioak eta haizea nolakoak diren jakitea. Klima eragiten duten faktoreak: itsasoarekiko distantzia, erliebea eta ekuatorioarekiko gertasuna dira. Espainiako klima: ekuatorioarekiko gertasuna, erliebea eta itsasoarekiko distantzia eragiten dute. Eguzkiaren izpiek ez dute Espainia osoa berotzen. Kanarietan, adibidez, bero asko egiten du Afrika ondoan dagoelako. Gero eta altuera gehiago dagoenean, temperaturak baxuagoak dira. Eta itsasoaren eraginez lurra aziroago berotzen da. Eta temperaturak leunagoak dira barrualdean baino. Klima mediterraneoan bi klima mota daude: klima mediterraneo ohikoa eta barrualdeko klima mediterraneoa. Barrualdeko klima mediterraneoa: temperaturak muturrekoak dira. Udaberrian eta udazkenean gertatzen dira prezipitazio gehienak. Non dago? Penintsulako barrualdean, Iberiako lurraldean eta Ebroren sakongunean. Hau, barrualdeko klima mediterraneoaren klimograma bat da. Klima mediterraneo ohikoa: temperaturak leunak dira eta euri gutxi egiten du, batez ere udan. Mediterraneo itsasotik hurbil dauden eskualdeetan dago. Klima ozeanikoa hemen dago. Iberiar penintsula iparraldean dago. Temperatura urte osoan leunak dira. Euri asko egiten du. Klima subtropikala Kanaria uhartean hemen dago. Temperatura leuna urte osoan euri gutxi egiten du. Mendialdeko klima mendian dago. Zenbat eta altuera, temperatura jauzi eta prezipitazio igotzen dira. Mendialdeko landaretza aldatu egiten da altuerarekin. Gaur inguruetan temperatura hotzenak daude. Belarriak eta zuhaizka daude. Beherakoa daude inguruetan, pinuetan, ize batzuak hartzen dira. Euskal Herriko klima hiru klima daude: ozeanikoa, atlantikoa eta trantsizioa. Hau Bizkaia da, hau Gipuzkoa eta hau Araba. Barrualdeko klima mediterraneoa: Araba osoan dago. Temperaturak muturrekoak dira. Prezipitazioak urriak dira. Hau, barrualdeko klima mediterraneoko klimograma da. Klima ozeanikoa edo atlantikoa: Bizkaian eta Gipuzkoan eta Araban dago. Temperaturak leunak dira eta itsasoaren eraginez ez dago alde asko temperatura. Prezipitazioak oso ugariak dira. Hau, klima ozeaniko edo atlantikoaren klimograma da. Kanariako landaretza: Kanarian uharteetan dago hiru zona bereizten dira: goiko zona, erdiko zona eta beheko zona. Beheko zona 0 metrotik 400 metrora dira. Altolarrak, tabailak, palmondoak eta literrak daude. Erdiko zona 400 metrotik 1500 metrora igarotzen dira.
goiko zona. Pinu kanarreara, izatxa eta peideko bioletak daude. Hau goiko zona da. Hau erdiko zona eta hau beheko zona. Relazio klima. Arabako lautaron dago. Temperatura ez dago klima. Mediterraneoaren aldi asko daude. Prezipitazioak urriak dira. Hau, trantsizio klimaren klimograma da. Landaretza ozeanikoa. Klima ozeanikoa dagoen lekuan dago. Bi gauza bereizten dira. Landaretza ozeanikoa. Basoak eta larreak. Basoak haritzez, gaiztandoz eta apagoz osatuta daude. Larreak. Belardi zabalez osatutako hedadurak dira. Landaretza mediterraneo. Klima mediterraneo duten inguruan dago. Baso mediterraneoa hasten da. Bi landare mota hasten da zuhaitzak eta zuhaitzkak. Zuhaitzak, arteak, pinuak, artelatxak eta haritzak daude. Zuhaitzkak, karraskak, txarrak, eskaia, izpirukua, izatxa eta eromeroa daude. Landaretza ozeanikoa, edo Atlantikoa. Oparoa da euri sarri egiten dutelako. Gaztainondoak eta pagoak daude. Batzuetan baso misto dago. Arte, urki eta altxa. Adibidez, hau. Translazio landaretza. Pago, gorozki eta espelak daude. Marbaldeko klima mediterraneoa eta landaretza. Berde gutxiago dago, arteak, pinuak eta karraskak daude. Eta amaitu da gure txaldia. Agur!